Aizu, aspertuta liburu artean eta bakarrik ikasteaz? Nor, ni? Bai, zu. Ba, bai. Eta zuk? Euskaraz hitz egin nahiko zenuke jende gehiagorekin, ez da? Nor, nik? Ba, bai. Euskara praktikatu nahi baduzu edo euskaraz bizitzeko aukera berrien bila bazabiltza AEKak proposamen mordoa ditu zuretzat. Astean behin tabernan elkartu, gustura eta lasai hitz egiteko. Naturaz edo kirolaz gozatzera joan, mintzobromoetan parte hartu. Bizikleta hartu eta lagun arteko txangoak egin edo guraso lagunetan aritu. Denetan sentituko zara primeran eta helburua beteko duzula seguro. Dela euskara eskoletan ikasitakoa praktikatzeko abagunia izatea. Jende askorekin euskaraz egiteko aukera edukitzea edo inguruko euskaldunekin harremanetan hasteko modu zuzena izatea. Parte hartzea debalde da eta izen ematea zabalik dago. Zure inguruko euskaltegi, euskara elkarte edo euskara zerbitzuetara jo dezakezu edo irubebikoitza.praktikatu.eus webgunean sartu. Ez geratu gogoz, euskaraz bizi izateko aukera mordoa daude.